Txoroin eta Rok, Zior Iturrita, Patrizia Biteli, eta bi errezeta goxo eta gozo. Ze gaur, astelen gozoa da, eta horretarako, sukrez beteriko errezetak ekartzen dutzuegu, astiai aurrera iteko. Berda. Sasoi hauetan gure gorputzak eskatzen du. Bai, hotza da nontan, gorputzak eskertzet hau. Eta nik ekarri dut nire partez, gaztatarta bat, originala izango dela. Zagarra haugiko dau, zagar karamelizatua, holan haugiko dau, eta ore auskorantzerako bat. Beraz, zagartarta desberdinat. Zagartarta eta gaztatarta, zagar gaztatarta. Alegia, argi geratu zaizu, ez? Bilak batian. Zuk zei diozu. Ni, biarra baino sanblaza ditugu nontan, sanblaz roskiak ingo ditut. Eta, tipikoa, bihar jungo dian dozenak eta dozenak esalduko dira, gaur nik errezeta erakutziko dizuen nola egin, eta nahi bai dituzue zuek etxean prestatu, ze ziur osagaiak badauzkazuela, intzazue, eta ala ere bihar erosi batzuan. Bikain. Gaurko errezetak hola esen jongo die, eta pausoz pauso hau hola nahi gau. Zagar betegarriakin hasiko gara. Horretako, zagarrak laukitan zatitxu, gero kasola baten gurina urtu, harto almidoia kanelakin batera gehitxu eta nahasi. Azukria, zagarrak laukitan, limoia, vainilla eta gatzapur bat bota, zuertainan kozinago zagarrak digundu da karamelizatu arte. Bitartean nengo ore bat, irinakin, azukriakin eta gatzakin, gurina laukitan gehitxuko eta eskuekin landuko, testura aretsua daukon arte, gutxinaka ura gehitxuko, orea biltzeko eta arrautza. Hori bizatitan banatuko, film paperakin bildu eta osten utzeko. Gazta krematxoa bebai egingo, azukriakin, arrautzakin, esnegainakin, vainillakin, irinakin eta gatzakin nahasitxa. Eta orezati bat arrabolakin zabaldu, molde baten oinarrian jarri, gero gaztan nahasketa gainetik, gero zagarran nahasketa gainetik, eta orean beste errixakin bete egingo. Ordu bete 280 gradutara erre, da gero 4 ordu osten utzeko. Beraz gaur egun bada osagai pila baditxuguna, baina gutxinaka kentzen joango garenak. Ze egisa da, osagaiak errepikatzen diela, 3 pauso ingo ditugu, alde batetik orea, beste batetik gazta betegarria, eta beste batetik zagar betegarria, eta askok osagai berdina daukie, gurina ikusten dugu bi aldiz errepikatuta, azukrea, arrautzak, baina Nikolan jarri ditut, jarri da nahazteko. Orduan, zagarrekin hasiko gara, zagarrak zuritzen eta karamelizatzen, ze honek bere denbora bieko dau. Osondo. Labia zenbatean dago, gero zenbatera erreko du? Zenbat pentsatzen duzu, zigor, venga, bota. 200. 180 mutil, erresa zan. Zagar bolak ikusi ditut, eta ez di aragi bolakin ez dagoaz ikusirik. Orduan, 180 egia da, 180 gauzaskotarako balio du, eta frigitzeko ere normalian olioaren temperatura 180 izaten da egokiena, zerbait frigitu nahi badu, baina hori beste kontu bada. Gazta eta zagar tarta, hemen kombinazioa gero nahi dituzuen beste, inal dituzue, espezie ezberdinekin jolastu, zagarrak bebai bat erabili ero beste bat erabili aldatu egiten da, gero karamelatu ero ez, lagungarri moduan jartzen dieguna gero gainean, aldamenian ero, txantilli bat ero jartzen badiogo, ero, ez dakit, arrautzesne bat, zaetik ez, olako gauzekin arrautzesne bat, ero edozein izoski ondo etortzen dira. Orduan, lana hasierako prestaketan, badaude liburu batzuetan, errezeta saltzen da, ez? Ez dakit ze errezeta, hau, zagar eta gaztatarta, eta agertzen da, prestaketa, denbora, ez? Prestaketa 30 minutu eta gero labea beste 50 guztira, ez dakit zer. Prestaketan noraberakoa da, ze batean batek emango ditu 50 minutu da beste batek hogei. Patri, hori da, mendian dauzkagun, ez dakit, juten zaetenean mendira ibiltzera, seinaliak. Hemendik, ez dakit, igeldora, oinez, gerria, jarritzen dizu, 2 ordu, eta zukakian egiten duzu, 55 minutuan, baina jartzen du, ritmo motelena eraman alduen norbait, gelditzen, ikusten, paisaia, aize polilla hori hemendik kontxa, segundu ikusten da, nargazki atera, eta... Pentsatzen garen, konfundiru inginela, zo joan ginen, Pirinotera, ez dakiten dela urte bat, zokolan, aste santutan, hau kola del kabaio itxera hor desan, eta hor ez dakitzen jartzen ditu, 4, 5, 5 ordu, eta gu 3 ordutan, han gauzen, da, nahi esaten,
igual hau ez da. Igual, Bai, segur gutxi igual botatzen zuen, desa, honek zen eus, esati, honek bustana saldiana ez dauka itxuraik, honek, Ez dagoen urarik, zanaz izoztuta zen, elurrakin joan ginen. Baina bai, nik pentsatzen hauen, igual, ez dakit, igual beste bide bat izango zen, zeko izegildu. Nik hor daukat esperientzia 2 egunetan gertatu zana. Nahi duen, hor dago, ez da, erronka bat, dala Torlatik atera, herria, Torlatik, Monteperdio puntaraino, eta buelta Torlara. Eta hor dago rekord bat, ez? Oin bertan, aritzegea daukala. Eta bere garaian zeukan txurromonek, eta bueno, saiatu nintzen. Eta enuen ingurua esautzen, eta bezperan, 2 egun lehenago jo nintzen, bikotearekin, ikustera nola zan ibilbidea. Gorizeko refugioraino parkinetik, iristea 4 ordu terdi ia 5 kostatu zitzaigun. Iluntzean heldu ginen, bikotea desesperauta esaten, ni hemendi banoa eta eskerra, eta nik, Maialen, hor da hola, bertan iritsi garela, eta eskerra norbait pixeikira atera zala frontalakin, ikusi genuen, eta hor, iritsi ginen, lo egin genuen. Kontua da, gero, jetxi ginen, eta hurrengo unien saiatu nintzen egiten. Berarekin, esan dizuena, parkinetik, Gorizeko refugiora 4 ordu terdi. Eta gero nik Torlatik, Monteperdido puntara, eta Torlara 4:15 egin nuen. Osa, errua Maialenena. Hombre, nik 2 kilometro inituen. Koitxaua, baina. 5 ordu baino gutxiagoan, eta berarekin inituen. 15 kilometro erolan, ero gutxiago, eta 5 ordu terdi. Baina, zigor, kasu honetan... Horten ritmoak berea da oso, ritmo lasaia. Garrantzitsua zera, zigor. Kompainia, elkarrizketa bidien zier, eta, entretenimendua, bai? Super ondo pasatu gene, gaina, otu zitzaigun, uretan han badago hori, kola kabaiotik atatzen den ura, han erreka, esan genuen, bero iten zuen, hemen bainutxua ze ondo etorriko zen. Ura berua egongo da, seguru. Nik hartu eta, karo, jendea begira zehola, sekusi zuten, holako txikitxo, bapatian, kantzotzilotan jartzen zela, eta euren artean nik ustote gagon ziela esaten, ez da gai izango. Karo, nik ikusi nuen nolan jende holan begira esan nuen, hemen trampa dago. Ero hor barroan erentzue badago, ero ura osotza dago. Sartu nintzen, eta izostuta, baina, hartuta nire irrifarre honena, baina, ona dago, ez da bainotza, Torre zan, baina, kabroia, gabre behira dauzen, exilik, nire irrifarrea. Zure ura osotza. Gero bereiek sartu ziren, eta izostuta zegoen. Imaginatzen dut, ura izoztuta eta gure kasora berotzen hasia danez, hementxe urtuko gurina. Gurina urtzerakoan gehituko bebai kanela. Eta hartu almidoian koiarakada bat. Horengo golako, krema antzerako bat edo. Eta bertan, zagarra gehituko itxugu, laukitxotan. Oso ondo. Betxo, Patre, lehenko nian egon ginen, ostiralean zuan dako, hemen laktosari gabeko, esneri gabeko errezetak eta prestatzen. Eta zuk imaginatzen duen gazta bat esnerik gabea egiten dana? Egongo da. Hori galdetzen basabiz da, egongo darako. Hortan esperimentatzen ari dira. Kontua da, mikroorganismo batzuk hartu dituztela, eraldatu indituztela genetikoki, eta hauek gai dira kaseina eta esnearen proteinak sortzeko. Gero, proteina horiek hartu, eta horrekin gazta, ez da gazta ditu bat zaila. Kontua da, gaztaren prozesu berdina jarraituz, gazta ingo dute, baina inungo esnekeri gabe. Kontua da, hemen... Eta zer abiliko dago lan osagai nagusi bezala? Proteina hori sortuko dutena, mikroorganismo hauekin, holako tanke berezi batzuetan sartuko dituzte, eta proteina hori sortzeko behar dituzten proteinak, kaseina eta beste proteinak esnean daudenak, horiek artifizialki sortuko dituzte, eta gero horrekin gazta egingo dute. Esne, kakotxen artean zerbait esne antzeko zerbait, eta horrekin gazta egingo dute. Kontua da, estatu batuetan ari direla esperimentatzen horrekin, eta Europar Batasunean oraindik mugak eta arauak jartzen dituzte. Zegatik, Europan ezin da eraldatutako ezerkin oraindik prestatu, ez? Hau da, genetikoki aldatu dituzten mikroorganismo hauek, hoiekin ezingo zanein. Estatu batuetan esaten dute, ez, guk erabiliko duguna mikroorganismo hoiek sortutako proteinak. Proteina hoiek ez daude eraldatuta. Proteina hoiek sortu dituzte mikroorganismo batzuk eraldatuta daudenak.
Orduan, usten dieta horrekin experimentatzen. Trampa emoten dago, ez? Bai, eta hemen oraindik ez. Kontua da, guk hemen marka bat esango du gainera. Bere garaian. Ez esan, berdin da. Bueno, gazta hori sandwichetan jartzen zana plastikoan etortzen zara. Vale. Zera baino kimikoagoa dana. Bai. Hori bere garaian, asmatu zanean, kriston asmakizuna da, gazta zaporean dauka. Bueno, gazta, ez dakit egin aldion, horre gaina dauka gauza pila bat dauzka. Eta garai batean zan la leche. Eta gaur egun, ia ez da entzuten. Ikusten ditugu, gazta pila bat, direna golan, egia da, horre kalidadiak daudela, baina hone direnak horre plastikoan bildutakoak oso gutxi entzuten da, eta nik ez da jendeak erabiltzen dituen. Saltzen dituzte oraindik, Bai, zenik ikuste ditut, hori izan minotzun. Jendeak ez pasaren erosten? Esan egongo, argi dago, baina, hortan ere, badago joera bat pixka zerbait naturalagoetara, gauzetara, ez jutea, ez? Eta ondan nik hori berdinak uste dut. Gaur egun, egia da, bada kutsadura gutxi egongo da, ez dakit, lurra aldetik eta terrenoa eta ez da behar olakoa, baina, karo, nekazari batzuei ere, basarretar batzuei lanak etzen nahi zara. Esnearen munduak ere lanin barko du, ez? Orduan hor da, oreka bilatu behar da, oreka. Osa, nik uste dut gazta, dauen zabalduakin, ez dut zela lanik enduko inongo nekazari xei. Ze hau izango da eskenean, alternatiba bat, hori ez, esnia, jan ezin dauen pertsona baten dako, edo jan ez nahi dauen pertsona baten. Baina ez du hortik, ez daude, hau ez dut egin pentsatzen esnea ezin duten entzat hartu, eh? Ah, ez? Ez, hau dago pentsatuta, beste merkeago ateratzen dalako, teorian, beraiek esatu duten moduan, naturari kalte gutxiago egiten diogulako, jasangarriago dalako, ez dira beharko horren beste, behi eta orduan, horre botatzen dituzten gazak eta naturara eta horre gutxiago ongo direlako, hortik tirak egin dute. Ez pentsatzen, laktosarik hartu ez duten jenden dago, gehiago hortik. Orduan nik ez dakit, nik olako gauzetan pixkat, ez dakit, nik nahiago betikoa, gazta, esnearekin egiten dana, eta Europar Batasunan be hori atera zan, hauek produktu vegetalakin indako saltxitxak, hamburguesak eta herrialde pilo baten esan dute, ez, beste produktu da, deitu iosue beste modu baten. Ez da, saltxitxa ez hamburguesa. Ez da, soja saltxitxak, ez, dira soja biribilkiak. Ero, ez da, hartatxiki hamburguesak, ez da, hartatxiki opila. Eta honekin gaztarekin berdina, lehenengo eta behin hor dago, araua, beste modu baten deitu beharko zitzaiola, gazta. Ezin zaio deitu, zesnerik ez da erabiliko, eta gero, hor daukate... Krema edo, olako hitzen bat, ez? Erabilibiko da? Ez dakit, izena ez da, nola jarriko dioten, baina, karo, hor, Europan daukate bebai hori esan dago. Proteina horiek lortzeko, mikroorganismoak erabiliko dituztenak genetikoki aldatua daudenez, teorian ezin da. Baina, bide luzea daukate, kontua da hor dagoela, inbertsioak eta badaudela, eta, olako gauzak ohitzen jun beharko gara, zeia aragirik ez daukagun aragi egiten ari dira. Ez dakit bia ze asmatu ez. Merkatu berriak. Nik ez dakit probatzeko lako zerbait, baina... Eta, egisa da, ikuste ditugula eta egongo diela. Baina nik uste dut, ez dakizegatik, nik ez dut etorkizuna ikusten, baina nik uste dut bai, jendeak geroz eta gehiago apreziatuko dauela, produktu artisauak, baserritxarrek eta nekazarixek jakoak, eta bueltauko gara nola bait, lehen gora, ez? Hori pentsatu nahi dut, hori badatu dela eta badauela. Margarinakin pasatzen den bezala, bere garaian izan zen aitzindaria, baina ontxe igual jendeak guatatzen dago gehiago txerrigantzera margarinaria baino. Orduan, holako gauzak. Hementxe gu, hau aidala zehose artisaua. Hementxe, sagarra, kanela, eta hartu almidoia, putxo bat gizentzeko, potoltzeko, loditzeko, vainilla, limoi sukua bebai, eta hementxe, 80 gramo panela azukre. Hau joango da dana, lasai, karamelizatzen, osagai batzuk kendu ditugu. Hortxe gehiago kenduko ditugu, ze ingo dugu orea. Orea euskorra antzerako bat, baina arrautzakin. Oso ondo. Hola, hementxe utziko, zu ertain baten, batetik beratzi da utzikot 6an edo, honekin astuko gara. Eta baina ore auskorra. Hasiko gara ore auskorrakin. Horretarako, hementxe daukat irina, kasunetan botakotza bai,
Amintxa daukat gatza eta azukrea 16 gramo eta gatza 8, Vale. hau dana nahasi. Horea berez, azukretsua ez da izango. Azukra da betegarriak eta desent izango, ez? Betegarrixak, bai, gazta betegarrixak eta sagarranak. Oso, no? Beraz, eta badakizue, testura aretsua nahi dugula, horretarako ez dugula nahi asko biltzia, eta ontxe eskuekin nahi dugana. Vale. Urina, arrautza eta ura, gutxinaka, gehitzen joango gora. Hau bakitzue, lehen itxen zan bezala, eskatzen dotzuna. Bai, robotean erabiltzen bazu, erabili behar duzu, raketa baten itxura daukan gailu hori. Ez, latigoarena ez. Raketa, adaska ez ere, arrotzekoa ez. Beste latigoa, eta horrekin, berdina lortzen du, azkar hau. Eta egiten duzu, hasieran dana holan lotu gabe, batu gabe uzten dana, eta gero ja, likidoa sartzen dionean, kasu horta urarekin eta arrautzarekin, dana batzen dugu. Baina hala ere, ez da interesatzen glutena lantzea, eta aldan eta gutxien landu behar diren oreak dira hauek, ore auskorrak. Hori da. Hori esan da, Gangsterren pelikula gustatzen zaizkizu, Biteli? Nik uste ditut, bai. Bai, eta Gangsterrak elikadurarekin lotzen baitu? Hor, ja galdutan hau. Al Capone? Bai. Ze jaten zauen igual espetxean edo? Leno. Vale. Bueno, Al Capone bakizu aberaztu zala, Chicagora juntzan, eta harrapatu zuen, hau ezin edatearen eta garai horrek harrapatu zuen. Lete lehorra. Bai, diritsua atara zaben. 1920 urtetik, 1930 pikur artero izan zen, eta hori bukatu zanean, negozio berriak bilatu behar zituen, eta hor historia oso polit badago lotzen duela Al Capone esneetan da, gaur egun, esneetan da, gero orokorrean esaten da, etortzen dan iraungitze datarekin. Lotzen duela, bai, horre, oso histori, berez datuak zehatzak ez daude, baina badakitena ziur da bere anaiak, holako esne fabrika bat erosi zuela, inbertitu zuela, esnea enbotatzen zane holako fabrikat, botol ditzen zioten beran eiai, botella, ez dakit zeratik, ez dakit zan beste whiskianen botella, gero esnearen botella, baina, hortan inbertitu zuela, eta antza denez bere familiko ume bat, bere gertuko ume bat, gaixotu inzan asko, esne, egoera honean ez zegoen esne bat eranda gero. Eta hor, beraiek hasi zela, esaten da, beraiek bultzatu zutela pixkat, iraungitzera eta jartzera botelletan zer lehen. Antza, 20. mende hasieran zerbait jatea konfidantzako gauza bat zan. Zu fedea handia bertzen duen zure saltzailean gan, bera saltzen zizuna jakiteko ondo zegoela. Eta egia da, gaur egun, lehenengo filtroak pasatzaileela, usaia, bista, ez? Baina, eta garai baten berdin ingo zabien, baina badauz gauza batzuk. Bere zitzuraz, ez da benak txarto emoten, baina gero, txarra dauz. Eta kalte, hor, arazo pilo bat egoten ziren, eta, berez esaten da, beraiek izan ziela, gero egia da, ez da ezerra aurkitu idatzita, eta 1970 urtera arte, estatu batuetan, esan arautu 100% izan behar zala, danak izan behar duen zuela, etiketa non ze osagai zeuzkan jartzen zuen, non ze iraungitze data, eta hori. Baina, lehenagotik, zehantzat dendetan da bai zeukatela, olako zenbaki bat, baina hori zerbait dendakoek beraiek kontrolatzeko, zen lote zan, zein jarri zuten harinau, eta gero beraiek aldatzeko. Zerbait barrukoa, den kontua. Ezan zerbait publikoari. Ez zala kontsumorako. Orduan publikoak etzekien esne botella hori nostik zegoen hor, ez da, dendakoa deskuidatu bat zan, eta utzi bat zuenan nahi gabe, aztetxo bat gehiago, orduan, holako gertakariak gertatzen ziren, ez? Bai. Eta, hor, ez da, anekdota moduan, egia da bai, Capone hor tartean egotea izan daitekela, ze inbertitu inzuen mundu hondan, esnekien munduan inbertitu inzuen, orduan interesatzen zitzaion hor pixkat dirua mogitzea eta aldan eta, nahi zuen legale izatea dana, eta horako gauzak editxe zituzten gangsterrak, ez zien da, piun, da... Claro. A ber, eta, Biteli. Sagarrak karamelizatzen. Orea, eskuekin egin jogu, ontxe, ura 60 gramo hotza, gehitxu hotzagu, gurina be hotza zauen, eta arrautza, hau jango gara gutxinaka biltzen, eta ingo betegarrixa. Oso, ondo. Oin aipatu duzuna zentzumenana, gizakiok dauzko bo zentzumen, ez? Usaimena? Batzuk bai. Bista. Gero, entzumena, 3, ukipena,
lau, eta bat falta zait, a ber, zapore, a ber, usaia, bista, entzumena, zaporea eta ukimena. Oso ondo, zego! Eta, seigarren bat dago. Bai, pelikula bat dago, horrena. Estoa hortik. A ber, esaten omen dute, nik hau, benetan, gogoa dauka frogatzeko ondartzara jun, eta hau frogatzeko. Hau ber, gai garela gizakiok, eta daukagu loko botere berezi bat, arean zerbait, behar du zerbait aletxua izan behar dela. Arean zerbait lurperatuta badago, eskua jartzen badugu are gainean, 7 sentimetro baino urrutia beste egon behar, Hori, nabaritzeko zer dagoen hor, nabaritzeko gaitasuna daukagula. Zigor, zenbat aldiz esan dut horrek hippien bidixuak ez ikusteko sare sozialetan. Frogak egin dira, euneko 70 asmatu inzuten, azpian zerbait zegoela. Bai, euneko 70. Baina nik hori, baina egia da, nik hori metalak eta bilatzeko ez dakizetako juten dien horrekin pipi, jarri eskua holan, are gainean, eta tak, kontua da, hau, badago, ez dakik kontuatu zaeten inoiz, hor, urdaibaira jute mazaeten anfaduran, badaude txori batzuk, ikusten dituzula mokoa daramatela arearen gainetik, eta bapatean, sartu iten dute arean lekoa. Beraiek zentzumen hori badaukatela. Hau robotekin garatu nahian dabiltza, ez dakit, bakero, arkeologia munduan eta aplikatzeko eta... Nik Patri, frogatu arte ezin dugu ezer esan. Orduan, jostaiutxu bat eskutatuko dugu, are artean, eta gero, eskua jarri, eta are horrek zerbait esaten dio. Ikertzen ari dira honekin, nik uste dut diru asko dagoela horre, inbertsio, eta jende entretenitute eukin behar dute. Zientzileari batzuk eukin behar dituzte hor, lanpetuta, orduan. Baina, bueno. Zuk esaten baduzu. Nik ez Lukenek esaten da, eta Lukenek olako gauzetan behoi sinisten da, artista bat da. Luken gure gidoilaria. Hombre, bueno, hementxe, listo. Atarako estazu hartasi bat, mesez? Bai. Eitxu, orea bildu dut, ez da holan oso bilduta egon bio, ze orea euskorrekin, bakizu, asko lantzen baditzu zue, glutena bebai garatzen da, eta ez jagu kasu honetan komeni. Orduan, 2 bolatxotan, zatitxuko, bata izango da oinarri xaitzeko, eta bestia, honek tirak. Vale. Hau etzan honetarako, baina, bueno. Baina balio dizu, baita ere. Eskura daukagunez, laban batekin, erorrekin, mosteko da. Vale, eta bi funtzio ite ditu. Oskaiura, eta bitxartean ingo, gaztan betegarrixa. Azkenean, gazta tarta bat izango basean bezala, hemen daukau gazta krematxua, sartuko dugu arrautza, esne gaina, azukria, vainilla eta harto almidoi apustxo bat. Bikain, bani beste zentzumen batekin atorrengoen, entzutearekin. Zazpigarrena. Hau, guraso izan behar zareten ontan patrizuri balio dizu. Bai, a ber, arreta jartun dut. Gozea entzutea. Honekin zer esan nahi, ez duten zan nahi entzunin behar duzula zure tripakol. Ez, jakinin behar dugula gure seme alabei entzuten. Hau da, segu askotan gurasoek esaten dugu, hau, ez dakiz ordu da eta hau jan behar da. Eta kriston razioa, ero txikia, ero ez dakiz. Bueno, hau da gauza bat zentzuarekin in behar dela, eta neurriarekin, noski, eta batez ere zentzuarekin, eta da, sartu derrigortu dana euneko eunean, eta egon behar dela hor, seme alabaekin, nahi dut esan, ez da bai da, ero itzein behar dela, eta ez izatea, jatera goaz, ez da izan. Gure txien bada bordutegi bat, arautu dut. Danon artean erabakitzea, noiz jaten dan, zer jaten dan, eta aldala, gozea daukat ez dakit, jan baino ez da izen baden bora, horko, egin behar da, bai, beti daude pintxoak eta Euskal Herrian, edo zintokitara juten da, eta badaukazu pikoteorako zerbait. Hori, umia zarenean arriskutsua da, Umia zarenean eta guraso zarenean. Guraso zarenean, bai, baina heldua zarenean, suposatzen da, zentzu apurtxo bat badukazula, baina umetan bezala, gaur ez gura faldu eta gaur kakao edaria faldu da, pizza, baina horretik hor, baina arau batzuk utzin behar dioso, baina zentzuarekin, ez hartu, janin behar da orain bai ero bai, honen beste, ero hau neurriekin da gehien bat, ez? Ze egia da hor, denok ezagutzen ditu gure semelabak eta jakin zenbat jaten dan, ero, neurri bat erabili horretarako, eta hortan eredu gurasoak izan behar, gustatzen zaiguna ez jan lepo ez da izan, eta gero bestea
azalorea eskaloan erakusteko jaten gure semeralde behi. Bai. Orduan, Egia da, bueno, lanketa bada hor, eta hor... imitazio zeitzen dala, ez? Hombre, euneko, eta zenbat ikuste ditu, eta nik, bueno, gure etxean, nik txitxirioak genituen jaten, gure etxean ezien jaten txitxirioak, zen nire eta nire arreba ez zaizkigu gustatzen, da nire ama amorratu azan txitxirioak, eta hori ez da ere. Ja. Bueno, gutxitxe hau ero, baina janin behar dira. Da janin bidana da, zigor, gure gazta tarta. Hori, baina gutxitxo ere, hau ere neurrian, Bueno, motel, gutxitxo zeba. Neurrian. Neurrian, bale, basatitxo bat. Neurrian. Aratabe, denbora joaten ari zaigu. Bai. Eta, euskat, oreak, alde batetik, egin ja, oskailuan osten. Haue, ditu itzalingo, karamelizatuta, karamelatuta. Eta, hemen txaingot, hau dana, ondo birrindu dala, gaztan bete garrixa. Vale. Bueltan etorriko gara, gazta tarta muntatzera, oinarrixan ore euskorra, gero gazta krematxua, gero sagarra, ore euskorra berriz, labera ordu baten, eta berriz etorriko gara. 3 pausu. 3 pausu. Aurreratu ditugu lanak, hemen jarri dugu orearen lehenengo partia, eta ontxasiko gara, gazta gaitzen. Vale. Erdiraino edo. Listo. Eta gero sagarra barruan. Gero sagarra barruan. Eta horren normalian egia da. Gazta sagartarta. Bai. Olakoetan, beti, fruta normalian, frutu korriak eta izaten dira oso ohikoak gazta tartetan. Bai. Beti izan da, mugurdiak, gero abiak, gero olako nasketa bat. Baina bitu, sagarrakin ere, aukera daukazu. Eta hau, gortetzen dugu, gero, jogur baten jateko, edo olaxe izoski batekin. Jogur batekin hori, gozaltzeko hurrengo gunean. Nik gure, gabonetan, ez da izan baten bora egon ginen, amakindako konpota guztia bukatzeko, zenbat egun gozaltzen konpota. Segia da, eta hon hartu behar dugu. Militantziagatik, egunian bertan pixka probatzen dugu konpota pixka. Beti egin dira. Bai, pixka. Aize ona konpota baina. Postrera gaur egun, norbait iriste alda gozekin, postrera gabonetan, Ez gabonetan eta jatetxe askotan bebai, jatetxe askotan ni naiz bai ere bai gozoa jan behar dudan, baina batzutan jaten duzu, kompromesu janin behar dalako, baina lepo, eta hortan ikasi beharko, oin berrotaman urtekin ez, baina ikasi beharko genuke lehenago gutxixo eskatu, eta kontuetan euki, ze hori gozaugile batek esaten zuen. Postrea izan behar zerbait aparta. Baina aparta, deitzen dizuna zezu pentsa, jende iristen da postrera ja, janarekin onaino. Eta zuk ez bai zerbait erakargarria eskaintzen, ez dizu eskatuko postrero, ez du jango, orduan izan behar zerbait, esateko, lepo nao, baina kulant hori jango nuke, ero ez dakit ze postre hori hemen eskaintzen dutela, hori dastatuko nuke. Orduan, hortan gozogileen eta gozogileen lana errezera, jatetxetan, ez da hor dago. Erronka hundixan. Erronka, bai, kristona. Hor gaina gozogilea normalean, segun zelako jatetxea, hundia baldin bada. Jatetxetan, nik uste igual etxin gabonetan gauza badala, baina jatetxetara nik uste jendeak joaten dara postre jatera. Bai, jaten du, baina... elkarbanatzeko. Bai, bueno. Igual, ez? Batzuk, nik beti eskatzen du postre, eta gainera ondoko ahi esatu, nik ez du nahi postrerik, nola ezetz? Eskatu, baina bat ezberdina. Bai. Ezberdina eskatu. Eta gero, ez du baduzu nahi, dastatuko. Hortan gure zuzendari oia zan horrelakoa. Bai. Joten ginen bidaietan txiloa, ni postrerik ez du nahi. Bestien hartu. Eskatzen gendun guk, eta dena dastatzen zuen. Orduen 6 urte ondoren, 7 urte ondoren ikasi genduen, ez duzu nahi, baina guk 3 eskatuko ditugu, espada. Eta ezer dezan sobratzen, sekula. Lagunekin zoi zenean bebai, holako dastatze menu bat, eta 4 postre egoten badie desberdin kardan, laurak eskatze dituzu eta... Hori da, ni naiz, baina hori ez bakarri postrekin, taldea hondi xangoan bizar, bikoteakin 6 postre zein dituzu. Baina ni bikoteakin noanean bebai, beti, naiz eta ezakit, lehengo moduan, nik onjo naski bat jango nuketaz eta besteak eskatzen duen. Nik eskatuko du beste zerbait, baina gero
Ja. Bi gauza ezberdin jatzeko. Aldan, gauza ezberdin gehien nahi ditu jun, jatetxe batera juten naizenean jatea. Osa, danetik nahi dut, dana probatu, eta ondoko maira joan nintzen da parkatu. Hoi dana jan behar duzu. Baten batek igual, eskainiko tu. Hementxe, Zigor, guk gaur, postre bakarra ez, bi postre, segero zuke bai, eingozu bat. Bai, noski. Baina, gaur, bi postre desberdin gaukiko ditugu gastatzeko. Lehena, gaza eta sagar tarta, labera joango da. Ordu baten, eta bueltan etorriko gara, zatitxo bat, bale? Bale, bikain. Titititin. Kasta hemen txauka. Baina isa dana zagarra. Nasi, biak hor, billo ondo, hori da. Bitxo mendik. Zara ikusten dana, ze goxo. Txura bintzat, gozoa ez dakit hemen desiatzen nago, a ber, nos daztatuko dugu. Atara biko jera. Hemen gure gazta, sagar, tarta. Hau, ez pa handiakin, ze kusten du, sagar pusketak handia zielako, patri, eta txikiakin agien ez du hartuko, ondo. Bitu gazta, oinarri xan dau. Bai. Ze hona. Oso goxua. Brutala. Eta ontxe? Nola esaten du, honek, hijitu txefak, bestial. Gypsy txefek. Ez que zigorrek dana zuzentot hau. Inglesera edo euskerara, bueno, bai. Oso goxua eta oin, zalekoa. Bihar, San Blasetara juten mazate, aurkituko zuen zerbait. San Blas roskillak. San Blas erroskillak. Eta lehen hemen egon da, jindu lantaldean, erroskilla hauek gehiago guztau bestea samurrak, hauek ez dira fregitutako erroskillak. Hauek dira erroskillak labean egiten direnak. Eta osaiak eramarte dituztenak, badira bestean antzekoak, arrautza, gero, anixa, olioa, irina, azukrea, baina testura ez daukaz ikusi. Hauek oso errespetatzen dira, hoberana esatean nola ingo itxun, eta astea lanean, ikusiko zuen, batzuk eta besteak antzeko dira, baina ez da emaitza berdina. Arrautzei anis pixka bat azukrea gehitu eta nasi ingo ditu. Olioa pixkanaka gehitu eta hau nasi denean irina gehitzen jungo gara. Maila olioarekin igurtzi, orea atera eta pixka landu ondoren bolatxoak atera, hauetatik tutu batzuk aterako ditugu, biribildu eta erroskillak ingo ditu. Labea 165 gradutara berotu eta 20 minutuz bertan erre. Bitartean, arrautza zuriko bat arrotu, azukrea hotza gehitzen jungo gara, gero anisko jarakadatxo bat gehitu eta gure erroskillak hotzak daudenean bertan busti, utzi lehortzen eta zerbitzatu. Orduan, esan dakoa, ingo James Bondena pixka bat. Orain, arrautzak irabiatu ingo ditugu, ez arrotu. Hene. Nola esan, hori, eraria nola esan, mugitua ez arrotua, bai, olako zehoze, bai. Olako zehoze, bueno. 0-0 zazpi. 0-0 zazpi, hori da. Bueno, eta ontxe, anixa berez, ikutu alan anixatu haukiko dago, ez? Bai, koiakatxo bat, sobratu da napurra, ze gaur kafesnian lantaldeko batek baino gehiago Anixa botatza? Ez dakit, ible. Ez hau profesionala dira, Atera, hombre, anixa gure aitxonak hartzen zuen anixarekin beti, eta egia da, azukrerik ez duenak erabili nahi, anixa botaldio, eta hor azukrerik ez du. Eta lista, eta guk, anixakin baukau produktu bat oso geuria. Patxarana. San Blaseko opila eta San Blaseko roskiak bebai, baina, patxarana, askoz geuria bada. Nafarroako patxaranak 6 mende baino gehiago ditu, azkenean bere jatorri dauka Erdiaroan, Nafarroan. Eta, izena bebai horti dator, ez? Patxarana, patxarra, eta aranak, basaranak. Zuaizka bateko frutu gorritxuak. Zuaizka ditzen da Prunus espinosa. Eta, zapore gozoa eta ikutu mingotza. Nere izebak egiten da, nere Osaba Juantxo, naparra da. Eta beti urtero egiten da bolan patxarana etxekua. Gure inguruan mundu guztiak egiten zuen berea. Egia esan, gu bizigaren inguru hortan, Aramotze mendi katean eta hor basaranak pila bat. Pilo bat. Ni txikitatik beti ezagutu dut, jasotzen ibiltzea,
Aitakien jun, eta gero, osaba bakoitzak ere, bakoitza bere errezeta zaukan, batzuk kafe alde batzu botatzen zizketen, beste kanela jartzen zioten, patxarra dana botatzen zioten, hor bakoitza bere errezeta zeukan, da bere trukua, eta ero, bereien artean txokora juten ziren, eta katak egitea zituzten. Bueno, baina tradizionala, anixa, basaranak eta patxarra. Hori da. Eta gero bakoitza bere ikutua. Hori da. Etxeko sekretuak. Bai. Bueno, da, egisa da, lehen, eta gaur egun bebai, badau jendeak etxien dauela, baina ekoizpen industriala, etorri izan 1956an, Toko markarekin. Honek dauz, Lizarrako merindadean, dauki euren destilategia, eta, bueno, hasi ziren hori ekoizten ja, saltzeko leku danetan. Eta orduan da jendia geixo izan kontsumitzen, gaur egun bebai, saltzen jarraitzen daue. Eta, bueno, nik ikusten dut oso apreziatua dela patxarana gaur egun, modan jarri da, koktel famatuetan, eta... Bai, koktel? Koktel gintzan, eta marinatzeko gauza berezixekin, eta gaur egun bebai, errezeta berritzaileetan ematen da, adibidez, foie, gaztakin eta postriekin aromatizatzen. Beraz, bueno, patxarana ez da bakarriko lan baskalostien edalontzitxo bat erateko izotzekin, baizik eta koktel gintzan eta sukaldaritzan be, erabiltzekoa. Gupa genukan, errezetat itzen genuela patxaran karamelu bat, usten genuen patxarana murrizten pila bat, eta gero itzen zen genukan galeperra ere uste dut itzen genuela, eta galeperra hori itzen zen, labian erreta joten zen, baina iztarra itzen zen, iztar karamelu bat, orduan sartzen zen, galeperran behin labian erreta, lodia, estilodia mozudan geratzen zen patxaran hori, hor sartu galeperraren iztarra, atara iten genuen, eta geratzen zen biltzen ingurua, eta orduan, ahora sartzen zenuenean, zen eiza gozoarekin ondo geratzen zen. Eta kombinazio oso ona zegoen. Hemen, hau itxaskorra geratzen da. Orduan, komeni da, mailan, hemen ez jun botatzen irin gehiago. Eskatzen dizu, honek irin gehiago behar du, eta irina botatzea eskatzen du. Mailan, igurtzi olioa, eskuak ere, olioarekin ondo igurtzi, eta pixka landu ingo dugu, eta gero hemen jungo garena da, bolatxoak ateratzen, eta bolatxo hauek ingo itxuna da, luzatu, eta hoxe, erroskila itxura eman. Bata eta besten artean toki pixka batin beharko dugu, ze hauek pixka hasiten die. Nik altzagarria ez dio botatzen, baina badago jentea bikarbonatua eta botatzen diotena, ero altzagarria. Orduan, hartu, eta holan, eta itxatzi. Olio pixka gehi hartuko dut, bueno, hemen utzi da, no? Eta horrela, bolatxoak egiten. Labea, 175 dutara. Olixua bie baduzu, esan dira, da nik botakotzut, ez dutzen botila. Oso. Lizarratik Leireko monastegira, eta honek ez dabe patxara nahitzen, itzen dabena da, Ginebra. Ginebra iten da, Nafarroan? Bai, jantza bai. Astero monjiak joaten die, bilatzen ipurua, salbia, erromeroa, erramua, eta olako, belar autoktono batzuk, horrek bilditxe dituzte, garbitxu, eta gero destilaziorako prestatzen dituzte. Eta honen jarraitzen dabe Ginebra London Dry metodo tradizionaletik, eta itzen dabe, euren edaria. Beraz, bitxia. Ez daude fraileak eta geldi goteko, hor monjak eta gozogintzan eta edariak danari ematen diote. Danai, ontsa esango zu gauza originalak itzen dituzte, Bai, moitxoin, aurrena utzi da zue, hauek, holan dana luzatu, labean esan dago 21 minutu utziko ditugu, eta gero gaineko glaseatua, bai ero bai zeuben, 50 gramo azukre besterik ez dio bota. Hauek horrela bakarri janda, niko sosoak dira. Hauek gaineko glaseatua behar dute. Orduan, txoin, hauekin da dauzkagunean, badatoz. Bueno, gure erroskillak, 20 minutu ondoren, 160 dutara, egin da dauzkagu, ostu dira, eta hemen daukat arrautza zuringo bat. Zuringo hau, arrotu, eta botako diot, azukre hautza, beste 1 gramo ona. Eta nazten jungoa, eta hau izango da, gaineko glasatua. Badaude batzuk, erroskillak iten dituztena bi aldetatik. Glasatuarekin, dala glasatua. Holan, zotz batekin hartu, sartu, eta bai, ni alde batekin nikua iruditzen zen. Ni bai. Zela gozo egia da. Beira zemat azukre doan hemen. Ikusten dut bai, azkenean, horrek bebai loditzia bi dau da, azukreak emate dutza gorputza. Gozotasuna bai, gorputza bebai. Eta, lehen, monjien Ginebrai buruz bukatu dugu aurreko pausua, da, esan dut gauza originalak itxe itxustela monastegitan.
Ona, batzuk. Bota. Nik zatak dut eta eskuekin ingo betiko eran. Erresuma batuen, itxe dituzte, Espainetarako baltsamoa eta azalerako krema. Hau da, edertasun munduan murgildu die, sukaldaritza eta koktelgintza eta patxarrak alde batera utzi. Horako gauzak, Bai, Espainetarako baltsamoa eta krema. Gero, sukaldaritza munduan, artisau hobiak, garagardoak, kafea, itxe dituzte. Batzuk estatu batuetan, Monk sos saltsa mina, pipera baneroekin itxe dituztenak. Ranch sos eta Monk Bai, Monk sos, beraz, zuk pentsa zuk gaur egun, joten zare, Ginebra erostera Nafarrora, edo Madalena batzuk erostera, saltza mina. Hori ez da arraruena estatu batuetan izan bizan, txakurrentzako gaietak. Eiken dituzte? Bai, maskoten ongizaterako bereziki prestatuak, txakurrentzako gaietak. Nutrizionalki interesgarriak. Zuen animalientzako. Kalifornian, inprimagailu eta tonerrentzako tintak. Bai, zera. Pereikatuak juten dire, horren testuak eta hobeto gumo dire. Ez dakit gaur egun asko salduko dituzten, ze horrek geroz eta gutxiago jendeak aukitze ditu etxean. Bai. Baina, bai, pentsau, testu sakratu bat olan benetasko nahi badozu idatzi, horrekin, aproposa. Gero, Belgikan, hementxe, aputxo bat urbilau, ez urbilau. Vale, urbilau, bota. Nik erosiko nitxun, bonsaiak. Zeunek monjeak, ematen dabe, denbora asko bonsaiak eta zaintzen, eta bakitzu honek zuaizka txikisek eta baukien lan eta ardura pila bat. Eta orduan, euren pieza bebai salgai jartze dituzte. Eta azkenengoz, hilkutxak. Zure hieta emote eta gainera saldu iten dizute. Bai, pertsonalizatutako egurrezko hilkutxak, orduan, bi baten prezioan. Emote hilkutxa eta gero mesetara joen, emototzue pak guztia. Beraz, badie gauza originalak, nik nahi xau ditut. Beto, hauek lasatu eta gero, nahi badu lasatu hori gogortzean, labea itzalduta daukazuenean, hartzen dituzu, berriro erretiluan jarri, labeko erretiluan, eta 5 minutu, eta iten diena da, gaineko geruza, betu, magia. Lehortu iten da, eta gogortu iten da. Hauekin ditut hori, labea, hauek bukatuta gero itzali indut, eta bere beroarekin bertan, sartu 5-10 minutu, eta, uste duzu, gaineko glaseatua gogortu iten da. Orduan, hemen dauzkazue, bihar erosi nahi ez baituzue, etxean egin, zuen San Blas erroskiak. Falta izan gatzu danak batekin dutzi. Ereñotza, ekarri nuen adarrak eta ez da inun gehati ziren, eta asmoa esan horrekin sartzia, eta ez da gizar da, azkenean, ez dute egin, baina, Goxuak. Goxuak. Gora San Blas, gora Anixa. Gora gozabintza. Eta gora zuek, eta biharko eguna, hemen izango da. Agur. Eta bihar arte.